pasa dira, Iruñean gaztetxe bat lortzeko grina berpiztu zenetik. 2015ko abenduaren 5ean, Iruñeko Ehunka Gaztek konpainia kaleko 3. zenbakian sartu eta autogestioaren bidean espazio berri bat ireki genuen. Espazio honetatik joan behar izan genuen. Geroabaik Gazteondako etxe bizitzak bertan eraiki nahi zituela, aitzakitzak zuelarik. 3 urte hauetan, zehar 11 izan dira auzoetan jaio izan diren gaztetxeak eta egin ditugun ekimen anitzak. Baina eraikin honek berden jarraitzen du, hutsik. Legearen izenean, espazio autogestionatu zein hauetan sortzen ari garen proiektuekiko eraso eta oztopo ugariak etengabekoak dira. Aguztiagatik, okupazioaren bidean inoiz baina zilegitasun handiagoa dauka. Espazio hauek hutsik jarraitzen dutela salatzen dugularik. Zerbait eraikitzen hasi ginen, gaur hortan dihardugu eta hala jarraituko dugu. Okupazioa delitua bada! Gora, gora, delinkuentzia! Ore! Ahotsa puntu